Ta zenbait urtera arte egon zinen zu eskolan? 15 arte. Mhm. 15 arte, inaben eskolan gauzetan, bueno, ume txikizeri irekatzi be bai. Claro, gero nagusitsuagoak ume Bai. txikerreri irekasten, Bai. ezta? Gero garbetxu eskoli be, geuken bizaten gendun, baina niri txasten toka, nire aiztie. 18 hilabeteko diferentzi Bai. da batera bil ginen. Da zeuek garbitzuten zenduen? Bai. Dareri beti tokaten jakon eskoli garbetxutia. Baina zer izeten zan, zigor modure edo izeten zan ala? Ez, garbetxun bizeten zan, da gero, segun zelan bakatzen genien, niri etzera torteko amaine baimena baten dozten, nire aizti beti atrapaten da beran kuadrileko. Da beste batzuk, solfeora jute zinak, harrak espin garbetxutan inoiz. Nire aiztiek esan zan mokiri, Laurak, esan zan mokiri, harek zaitzik ez dugun garbetxuten, ez tingel dituten. Dezke, zerera junbideulako, pianorako, solfeorako junbideulako. Neu zera junbidote bedarrak arten astuaz, esan ezan. Da, basuen orduen da, oinen nue, esan izan. Gura huizen eban, ez da, eskolea garbitxuten lotu? Eskoli garbitxuten bien, aztin baten. Bai. Da gero amaitxute zanin kurtzue, mai guztizek eta dana mobidu, da mokie esaten anzelan enbideuen, da garbitxuten gendun eskoli, geuk.